Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. 20. mendean zehar, milaka aldiz ikusitako simboloa da hau. Demonizatutako simboloa izan da, baina mezu bat zuen. Lana da gure jendarteko elementu garrantzitsuenetako bat. Egia da, 20. mendean zehar, igitaia nahiko alboratua izan dela, nekazaritza alboratua izan da. Eta fabriketako lanak, mailuak irudikatzen duena, izan da lehen etsitakoa. Gaur egun berriz, fabriketako lana, mendebaldetik, gero eta deslokalizatua dago, eta 2. mundura bidali ditugu. Eta orain lana, honen bitartez egiten da, portatilen bitartez. Lan berriak ere sortu ditugu, nerea bezalako lanbide xelebre eta txatxuak. Edozein kasutan, 21. mendean, lanaren auziak izugarrizko aldaketa jasango du. Izan ere, material eta energia eskaxizko agertokietan sartuko gara, eta gaur egungo lanbideak erabateko eraldaketa bat jasango du. Zer gertatuko da Iruñeako Volkswagenekin? Nekazari gehiago beharko ditugu? Gaurko saioan, lana eta ekologismoaren arteko tentsioez solastuko gara. Pulguerko idoia, Erriberako hondartza. Nafarroako hegoaldean, uretako eta estepako hegazti askok pulguerko urmaela aukeratu dute bizitzeko, eta hien eta milazken artean ezkutatzeko. Ezegune gazi honetan gainera, interes handiko flora hazten da, gatz eta mineral ugariko ingurunei lotutako landareak dira. Orain, urteak joan urteak etorri, urmaela aizileku garrantzitsua izatera iritsi da, uda partean Erriberako jendearentzat. 2008 geroztik, natura erreserba hau toki egoki gisa deklaratuta dago bainatzeko eta uretako jarduerak egiteko. Horregatik, Erriberako hondartza esaten zaio. Gaurko saioan gai korapilatsu eta komplikatu batez arituko gara, lanaren mundua eta transizio ekologikoaren arteko gatazka edo tentsio puntu ez, eta horretarako sindikalgintzako bi lagunek ekarri ditugu, Ainara Plazaola, Elakoa, eta Imanol Carrera, Labekoa. Egunon, mila esker, etortzeagatik. Egunon. Egunon eta mila esker zuei. Hoxe, erran bezala gaur erronka jarri dizuegu, ez? Gai komplikatu xamarra izaten da hau, nonbaitetik ikasteko Ainara. Titular batean, gai izan den zinen errateko zure ustez zein den lanaren eta ekologismoaren arteko tentsio puntu nagusia edo gatazka nagusia? Nik uste dut, eta pixka sindikalgintzatik ikusita, nik esango nuke sektore kutsatzailenak edo diren horietan eta lan gatazkak daudenean, ingurumenaren gaia ere ateratzen da, eta hor badirudi ez dela kompatiblea lan egitea, enplegua mantentzea eta ingurumena zaintzea, ez? Eta benetan posible da, gauzak ondo egiten badira, baina jendeari eta batez ere langileei azaltzea hori eta enpresak ez erabiltzea hori bere interes propioetarako hor izaten ditugu hor sindikalgintzan gatazkak edo talka gehienak nik uste. Eta, Imanol, zure ustez, galdera igual komplikatu xamarra da, baina Nafarroako lanpostuak orokorrean erran dezakegu jasangarriak direla. Erran nahi dut, ditu batzuek erraten dute datorren urteetan energia eta material eskaxiko agertokietan sartuko garela, ez? Horrelako etorkizun bat dugula aurretik. Eta, karo,
guk ikusten duguna da Nafarroan lanpostu gehienak zerbitzuetako eta industriako lanpostuak direla batez ere, ez? Orduan batek pentsatuko du, nik ez dakit lanpostu horiek mantentzerik dagoen eta gainera mantentzea nolabait ere ekologikoki jasangarria den. Bueno, argi dago aldaketak biziko ditugula eta inkluso eraldaketa batzuk erabat beharrezkoak direla. Gure ikuspuntua bizitza sostengatzen dituzten lan horiek indartu behar ditugu, horietan inbertitu behar da eta aldiz kutsagarriak diren lan horietan bidezko trantsizio batzordeen bidez aterabide behar dute. Horiei aterabide bat eman behar zaie eta hortxe dago gakoa. Gainera, nik esango nuke oso garrantzitsua dela zehaztea aldaketa horiek, beharrezkoak diren eraldaketa horiek lanpostuetan ere bai, noren eta zeren mesedetan egingo diren, hortxe dago gakoa. Askotan trantsizioaz hitz egiten dugunean, enpresarien interesak, sistema kapitalaren interesak erdigunean jartzen dira, eta gure ikuspuntutik trantsizio horrek langileok ditugune interesei erantzun behar die. Bai, zuzen ere, Nafarroan lanpostu andana bat sortzen dituen enpresa horietako bat Volkswagen bera da, ez? Eta gaur karri dugu gaia, pixkat polemikoa izaten aldelako, baina baita ere nik uste haunitzei kezkatzen digun gai bat delako eta ematen duelako handiz zer pentsatu. Beraz, Ainara, Volkswagenen kontua jarriko dut mahai gainean, egia baldin bada, eskasizko eszenatokietara hurbilduko garela etorkizunean, zer gertatuko da Volkswageneko lanpostuekin? Segitzen ahalko da horrekin aurrera, kotxe elektrikoaren ekoizpenera pasatzea aski da, eta hala bada ere zilegi da lan mota hori. Autogintza sektorea izango da agian hurrengo urteetan eraldaketa handienetakoa jasango duen sektoretako bat. Alde batetik behar dituen material guztiengatik, autoelektrikora pasata ere behar diren materialengatik, eta aldi berean auto horiek ere oso kutsatzaileak direlako. Orduan, bi ikuspuntutatik eraldatu beharreko sektore bada. Sektorea berari desaten autoelektrikoa izango dela irtenbidea, baina aditu askok diote autoelektrikoa ez dela izango gaur egun ezagutzen dugun autoaren ordezko bat, baldin badaude milioi bat autoelektrikogatik aldatzea, sinplekeria bat da, eta hori ezingo da horrela izan, ez dagoelako nahiko material auto guztietarako, batez ere bateriak eta horrelako material gutxi daudenak eta oso arraroak direnak ez daudelako, eta beste alde batetik, mugikortasunaren arazo ere handia delako. Orduan, eraldaketa eman behar da alde batetik, enplegu hori autoelektrikoak egingo dira, baina enplegu hori banatu beharko da, ez da enplegu kopuru bera egongo, enplegua banatzen denean, aberastasun ere banatu beharko da, ze autogintzako sektore horretako enpresa handiek izugarrizko irabaziak izaten dituzte, baina ez dira banatzen, aberastasuna berai bakarrik bere eskuetan dute, orduan lana banatu beharko da, aberastasuna banatu beharko da, eta aldi berean, auto gutxiago egingo baldin badira, mugikortasun eredu ere aldatu beharko dugu. Horrek esan nahi du, lurralde antolaketa eredu ere aldatu beharko dela, bizitzeko gaur egun ezagutzen dugun modu ere nolabait aldatu beharko dela, kontsumo eredu ere aldatu beharko da, orduan da sektore oso klabea, ez delako bakarrik autonormal, autoelektrikoagatik ordezkatu, ze bizitzeko modua eta mugitzeko modua asko aldatu beharko dugu, eta ez dugu beste erremediorik izango, ez da nahi edo ez, baizik eta gertatuko den kontu bada, orduan hori ere aurreikusi behar da, eta alternatibak ikusi behar dira, baina batez ere lana eta aberastasuna banatuta. Inpatzen zenuen, hain zuzen ere Ainara, eskasia egoera bat egoten aldela, autogintzak behar dituen materialetan, adibidez, aipatu zuen, litioan eta bertze materialetan, hain zuzen ere, erraten da, 2008 batan entzun genuen, eskasia egoera batzuk izan zirela, ez dakigu zehazki, COVID-ak sortutako ekonomia arazoengatik zen, edo egiazki material falta bat dagoelako, baina edo zein kasutan, Volkswagenen bizi izan dire egoera komplikatuak, 2008 batan. Imanol, zer gertatuko da etorkizunean ere baten proposamena etortzen denean Volkswagenera, Lanpostu horiek defendatu behar dira, baldin eta Ainarak erran bezala
egin batean behintzat kutsakorrak diren eta edo behintzat ez erabat jasangarriak ekologikoki? Gure ustez lanpostu horiek defendatu behar dira, ez? Eta guk oso argi ikusten dugu lanaren bidez langilei bizitza duin bat bermatu behar zaiela. Diru iturriak behar ditugula bizitza duin bat izateko. Baina horrekin batera lehen aipatu duguna ere bai. Badaude lan batzuk, kutsagarriak direnak eta birpentsatu behar direnak, ez? Trantsizioak horiei aterabide eman behar die eta horretan jarri behar dugu puntua. Europar funtsekin ikusi duguna da kapitalak erabiliko dituela etekinak berpizteko, egoera honen aurrean aprobetxatuko du diru hori bere jarduera berdez marrasteko. Eta guk esaten duguna da goitik ezartzen diren aldaketa horiek ez direla bidezkoak eta guk ez ditugula onartzen. Hau da, beharrezkoak diren aldaketa guztiak langileak aintzat hartu behar dituzte. Beraien errealitatea, beraien bizitzak aintzat hartu behar dituzte eta gu horren aldeko apostua egiten dugu. Lanpostuak defendatu behar ditugu eta defendatu behar da langileok etorkizunari begira ere bizitza duin bat izan behar dutela eta horri begira jarri behar ditugula egiten diren inbertsio guztiak eta egiten diren apostu politiko guztiak. Zein kasutan aldaketak egongo dire, hori segurrez, ematen du gauzak ez direla berdin segituko. Ainara, zure aburuz zein dira, 21. mendean, langintzak, orokorrean lanaren esferak izanen dituen aldaketa nagusia? Nik uste dut energia eta materialen eskaziaren izango dela bat, ze sektore asko eraldaketa hori autogintzarekin esan dugun bezala, bai edo bai jasango dute, orduan horre aldaketak eman beharko dira, sektore batzuetan enplegua desagertu egingo da zuzenean, ez delako egongo eraldaketarako eta biderik, ze lanpostu horiek ez dira askotan onargarriak ez etikoki, ez ingurumen ikuspuntu batetik, baina horre positiboan ere badaude gauzak eta azkenengo urteetan hilabeteetan ikusi dugu zentratu beharko garela baita ere zerbitzu publikoak garatzeko momentuan. Ze agian sektore industriala gutxitu beharko da, baina zaintza sektoreak eta batez ere zerbitzu publikoak esan nahi duten ongizate guzti hori mantentzeko azken bi urtetan ikusi dugu zenolako garrantzia duten eta orain privatizazioen esku dauden sektore guzti horiek prekarietatea feminizatutako sektore guzti horiek zerrari diren jasaten, eta nik uste dut hurrengo hamarkada bultzada hori emateko izan behar dela, zerbitzu publikoak eta bizitza erdigunean jartzen duten enplegu horiek garatu eta sektore batzutatik, beste sektore batzutara pasatuko da enplegua, baina beharrezkoak diren enpleguak dira eta askotan zentratzen gara daukagun sektoreak mantentzean eta agian aldatu beharko dira eta beste batzuk garatu, ze badakigu zeintzuk diren bene-benetan beharrezkoak direnak, ikasi dugu azkenengo bi urteetan zeintzuk diren. Eta justu izan dira prekarietate gehien duten sektoreak, privatizazio gehien izan dutenak, eta orain pandemiatik irtetzen ari garen honetan berdin jarraitzen dutenak, gatazka gehien dituztenak, orduan nik uste dut hurrengo urteak sektore horietan zentratu behar garela eta beste batzuk eraldatzen. Ez dakit 21. mende osorako zer egongo den, baina hurrengo hamarkada behintzat nik uste dut sindikalgintzan badaukagula lan handia lan hori egiten. Aldaketa horiei erantzuten. Hain zuzen ere, aldaketa horietako bat, aipatu zu ez, izanen dela erdigunean jartzea beharrak, eta behar horietako bat, nola ez, da elikadurarena, ez? Luis González Reyesek erraten du gaur egun bizi garela matriz energetiko industrial batean, hau da, gure jendartea oinarritzen dela energia fosiletan, batez ere, ez? Eta horrek ahalbidetu duela guzti hau eta lanpostu horiek, eta hori aldatuko dela. Eta berak erraten du, matriz energetiko agronomo batera pasako garela. Orduan, haun dituk, ekologistek erran dute etorkizunean zerbait egongo badira, dira nekazariak. Zure ustez, Imanol, nekazaritza izango da etorkizuneko lan horietako bat? Ekonomiaren birlokalizazio bat eman behar da,
eta argi dago kolapso energetikoaren aurrean bestelako apustuak egin behar direla. Elikadura burujabetzaren aldeko apustua hor egon behar da, oso garrantzitsua da, eta guretzat ezinbestekoa izango da lehen sektorea norabide horretan indartzea. Baina horrekin batera ere, guk askotan aipatzen dugun elementua da, hiri-zentrismo horretatik ere atera behar garela eta bestelako eredu batzuk sortu behar ditugula bizitza jasangarria izateko. Horrekin batera zer esango nuke eta Euskal Herrira etorrita, Nafarrora etorrita, Reyes Madrildarra da, eta nik uste dut azpimarratu behar ditugula ere hemen Euskal Herrian ditugun kontuak, eta da Nafarroan lehen sektoretik esaten digutela ez dagoela belaunaldi aldaketarako aukerarik, ez dagoela beste belaunaldi bat pres egonen dena lan horiek hartzeko, eta guk horri begira ere jarri behar gara. Nola indartu lehen sektorea eta nola heldu ditugun erronka horiei, benetan belaunaldi aldaketa bat emateko eta lehen sektorearen etorkizuna bermatzeko. Hortaz hori da, gure ustez, Nafarrotik, Euskal Herritik egin behar duguna apostua eta izan behar ditugun lehentasunak eta neurri zehatzak. Aipatu duzu, arazoetako bat izaten alda, nekazaritza bera ez dagoela baloratua, dela lanbide bat izan dena urte handitzetan estigmatizatua eta gaur egun gaztek ez dutena izan nekazari izan edute youtuber eta coach edo ni bezala aurkezle, baino ez nekazari eta hori bai da arazo bat, baitere kulturala, bertza gauzen artean, ez da? Bai, eta horretan oso beharrezkoa da lanaren aitortza, lehen aipatu zu Volkswagenekin, lan horien aitortza egin behar da, langile horiek lanean ibili dira, lan hori aitortu behar da, eta lehen sektorea are gehiago, lan horiek aitortu behar dira, eta duten garrantzian balioan jartzea. Lehen esan dugu ere, bizitza sostengatzeko beharrezkoak diren lan horietan, sektore horietan inbertsioak egin behar ditugu. Ez kapitalaren etekinak bermatzen dituzten sektore horietan. Horregatik oso garrantzitsua da eta ezinbestekoa da gainera gaztei begira lan horien aitortza egitea eremu guztietan. Lehenago aipatu duzu, erdigunean egon beharko diren lan horietako batzuk dira zerbitzu publikoak, eta lan publikoak, baina norbaitek erranen du. Eskasia material energetiko batean sartu behar baldin bagara, orduan gure ongizate estatuak ere jasoko dute beheraldi bat, beherapen bat, eta orduan nik ez dakit funtzionarioen lan postu guztiak mantentzen alko diren. Orduan, hor da galdera. Gaur egun dugun funtzionariatu guzti hori mantentzen alko da, eta galdera pixket xaxatzeko irakasleek gehiegi kobratzen dute. Nik uste dut ongizatea berdefinitu behar dela. Ze askotan lotzen dugu ongizatea gehiagizko kontsumoarekin, den eskura izatearekin, horrelako kontzeptuekin, eta ongizatea da ongi bizi ahal izatea. Eta behar ditugun behar guztioi danak asetzea. Orduan, ongizatea ere birplanteatu beharko da, kontsumo eredua nolako izan behar den, eta zer den beharrezkoa duguna. Bizitza erdigunean jartzen dugunean horretaz ari gara. Ongi bizi ahal izatearena. Funtzionarioak, lehen esan dut, azkenengo 2 urtetan zerbait argi geratu baldin bada da, zerbitzu publikoak beharrezkoak direla. Hor daukagu osasungintza, hor daukagu irakaskuntza, beste hainbat zerbitzu, zerbitzu publikoetako langileak beharrezkoak dira, eta gutxi dira, nik esango nuke, asko dira, nik alderantz esango nuke, gutxi dira. Sektore hauek izan dituzten murrizketak izugarriak dira. Osasungintzan dagoen egoera pandemia garai batean, latzgarria da. Zerbitzu publikoetan langile gehiago behar dira. Privatizazioak eta murrizketek plantillak asko murriztu dituzte, eta gero osasun bidera goazenean nahi dugu pertsonal gehiago egotea eta hobeto atenditzea. Hortarako, zerbitzu publikoetako langile gehiago behar dira. Eta soldaten afera horretan, niri soldata duin bat duen pertsona bati esatea ezin duela horren beste irabazi, iruditzen zait indarra jartzen dituela jende askok kontrako lekuan. Egin behar dena da, jende prekarioari soldata duin bat eta lan baldintza duin batzuk lorrarazi edo behintzaz gure borroka hortan dago. Kontua ez da soldata duina duenari kentzea, kontua da prekarioa denari lan baldintza egoki batzuk ematea. Eske, diskusioa beste leku batean dago, ez dago hor.
Eta horrekin lotu da egoten alda ere bai, badagola jendea nahi baino gehiago egiten duela lan, eta bertze batzuk ezin lan egin, ez? Orduan proposatu den bertze alternatiba horietako bat, transizio ekologiko guztionetan da lanaldiaren murrizketaren kontu hori, ez? Imanol, lanaldiaren murrizketarekin zer? Posible izanen da lanaldia murriztea eta soldatak mantentzea? Ezakit hori metabolikoki edo ekonomikoki bideragarria da. Oso bideragarria den eta oso posiblea da. Kontua da, ondo aipatu den moduan, kapitalaren logika aldatu behar dugula. Kapitalak, enpresariek esaten digute lanpostuak suntsitu eta murriztu behar direla. Eta guk aldiz esaten duguna da lanpostuak sortu behar ditugula. Aipatu dira sektore batzuk, eremu publikoan. Eta guk esaten duguna da gainera lanaren banaketa bat eman behar dela. Eta hori izan behar da, lanaldea murriztu behar da. Labek planteatzen du 30 orduko lanaldia. Hori izan da azken hilabete hauetan egin dugun proposamen berria. Eta horrekin batera ere esaten duguna da 1.400 euroko gutxieneko soldata ezarri behar dela. Horretarako, aberastasun nahiko dago gure herrian. Kontua da, gaizki banatzen dela. Langileok sortzen dugu ondasun hori, baina gu ez gara banaketa horren parte. Orduan hori hortze dago gakoa. Nola egiten dugun benetan egungo logikari buelta emateko eta langileon beharrak eta interesak erdigunean jartzeko. Eta horretan, ezinbestekoa da eta oso garrantzitsua izango da, ondo aipatu den moduan lanaldi murrizketa eta benetan gutxieneko soldata duin bat ezartzea. Ikusten dugu beraz, sindikalgintzan, tradizionalak izan diren aldarri batzuk mantendu beharko dire, baina seguraski bertze batzuk ere aldatu beharko dira, ez? Lehen aipatu duzu gainara, sindikalgintzak ere bere burua berdefinitu beharko duela, edo gauza batzuk behintzat egokitu garai berri honetara. Zein da zure ustez, emango diren aldaketa nagusiak edo beharrezkoak diren egokitzapen horiek? Lehen aipatu dudan bezala, hurrengo hamarkada izango da agian sektoreen eraldaketa horretarako momentua, eta nik uste ez dakit hurrengo urteetan, baina orain momentuan daukagun erronketako bat da aurrikustea zer den gertatu aldena eta alternatibak eskaintzea. Alternatibak sektore bakoitzan ezberdinak izango dira, baina orokorrean behintzat, nik uste dut orain daukagun borrokarik nagusiena eta elkarrizketan behin eta berriro irtetzen ari dena da lana eta aberastasunaren banaketa. Eske berriz ere horretara goaz. Ikusi dugu azken urteetan privatizazioekin bai administrazio publikoek, bai patronalak beraien pastelaren zatia gero eta handiagoa daukatela eta langileok ari garela gure zati hori galtzen. Ekilibrio hori beti galtzen dute langileek, orduan ez dakit den erronka berria edo den betidanik sindikalismoak izan duen erronka, eta da aberastasunaren banaketa. Gu gure borroka zentratu behar duguna da lana banatzean eta aberastasun hori banatzean, eta beraiek bitartean patronala egongo da prekaritatea sektore guztietara zabaltzeko borroka horretan, eta hori izango da hurrengo urtetako borroka, baina da ere bai, azkenengo hamarkadetan izan dugun bera. Azkenean ingurua edo koiuntura momentukoa aldatzen doa, baina sakon-sakonean daukagun borroka, nik uste du betiko borroka berdina dela. Jarraitzen dugu berdinagatik borrokatzen, baina agian beste modu batzuetara, koiunturak horrela behartzen gaituelako, nik uste du sindikalismo ere ari dela behin eta berriro birsortzen, duela 10 urte krisi mota bat izan genuen, duela 5 beste bat, duela 2 beste bat, eta krisi bakoitzean gure lantresnak edo borroka tresnak aldatzen edo eraldatzen goaz egoerari aurre egiteko, baina fondoan dagoen borroka beti da berdina. Gu gaude banaketa hori lortzeko borrokan, eta patronalak eta privatizazioaren alde dauden administrazio publikoak prekaritatea zabaltzeko. Orduan, hor daukagu betiko talka. Eta, beraz, sindikalgintzan eman beharko dire aldaketa horiek, ez? Eta beste batzuk, mantendu edo sakondu. Langileen kasuan, iduritzen zaizue, Imanol, eta honekin etxiko dugu elkarrizketatxo hau, langileak transiziorako prest daudela, nola ikusten dute, agian normala da,
dakit, ignorantziatik erraten dut, langile batek begi txarrez ikustea aldarri ekologiko handiz. Nola ikusten duzuzuk langileria zentzu horretan? Nik esango nuke kapitalak bere logika ezarri duela, ez? Eta bere logika da ekologismoaren izenean bere etekinak hirukoiztea, ez? Eta logika hori aintzat hartuta, langileon ikuspuntutik ikusten diren elementuak dira mehatxuak eta arriskuak, ez? Beste modu batera esan da, kapitalak langileok eta ekologismoa elkarren etsai bilakatu nahi izan du norabide batean, ez? Eta guk esaten duguna da aliatu estrategikoa garela. Hau da, ekologismoari langileon mugimendutik, langileon ikuspuntutik ekarpen egin behar diogula. Eta hortxe dago gakoa. Parametro horietara eramaten baldin baditugu, eraldaketak lortuko ditugu egungo sisteman. Aldiz, Europar funtsekin egin duten ariketa hori ezartzen baldin bada, hau da, ekologismoaren izenean kapitalismo berdea ezartzea, bizortzea, horrekin arazoak izango ditugu. Eta hori, nire ustez da, momentu honetan dagoen tentsioa, ez? Kapitalak ezarritako tentsio hori, eta horrekin apurtu behar dugu. Langileon ikuspuntutik ikusi behar dugula, ekologismoan aukerak ditugula, urratsak emateko, aipatu den moduan, lana banatzeko eta ondasuna banatzeko, gure bizi baldintzak hobetzeko. Eta hori izan behar da, egun hauetan, eta datozen urtetan sindikalgintzatik egin behar dugun pedagogia, benetan ekologismoari duen garrantzia emateko eta nahi dugun kapitalismo basati honen aurrean nahi dugun eraldaketa politiko eta soziala lortzeko. Laben ikuspuntutik eredu sozialista eta feminista baterantz. Hortzen, Imanol eta Ainareren hitzak gai komplikatu ikusi dugun bezala, talkak, tentsioak sortzen dituenak eta sortuko dituenak segurazkire etorkizunean, baina horren gainetik, Ainarek eta Imanolek erran bezala, behar dire indarrak batu eta aliantzak egin, gauzak behintzat bide honetik eraldatu daitezen. Beraz, mila esker honitz, Ainara eta Imanol. Esker zuei. Eta hurrengoan, dira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.